Sorgin eiza eta horri buruz hitz egin behar dugu, izan ere Euskal Herrian, eta ez Euskal Herrian bakarrik, baina 100 emakume erail zituzten sorginkeria aitzaki hartuta, baina izan, ez ziren sorginak emakume ahaldunduak baizik. Gaur haiei buruz hitz egin nahi dugu. Ander idazlea, ikerlaria eta musikaria da, eta ikaragarri daki sorgin eizari buruz. Bere liburuetan agertzen diren kontuak aipatzera dator, beraz, gurekin. Hemen da Ander Berrojalbiz. Ander, arratsaldeo. Ongi etorri, eskerrik asko etortzeatik. Sorgin eiza Euskal Herrian dugu gaur izpide, esan da bezala, eta denboran eta historian atzera egiten baldin badugu, noraino joan behar dugu sorgin eizaren hastapen horiek deskubritzeko? Bueno, a ber, Euskal Lurraldeetan gordedan dokumenturik zaharrena, edo sorgin eizarekin lotuta dagoena, 1314 izango ditzateke. Hor, Benafarroako kasu bat, edo bi aipatzen dira, kasu honetan, emakume bi kondenatuak izan ziren, herbolderak, etxizera izateagatik, kasu honetan aipatzen da akusazioa beste emakume batzuk belarrak eta malefizioak erabilita erail zituztela, eta hori dela eta erre egin zituzten Donibane Garazi, biak garazitarrak ziren. Hori beraz, 14. mendeko kontua da? Bai, eta esan dudanez, hau da, gorde dugun dokumenturik zaharrena. Berez, iturri serie bateko lehena da, gorde dira Benafarroako, garaian Nafarroako erresuman barruan egodarik, Benafarroako kontu agirien barruan, justiziako zatian, noiz behinka agertzen dira sorginkeriarekin lotutako aipamenak. Eta hor, 1314 da lehenengoa, sakabanutata dago, eta gero seria ja konstantea da 1329 eta 1358, eta hor beste 13 emakumeen kasuak edo berriak daukaguz, eta 13 horietatik 12 zutzarretan amaitu. Ander, nik badaukat jakin mina gauza bera da sorginen eiza eta inkisizioa epaiketa zibilak ziren batzuk eta beste batzuk elizarekin zerukaten zerikusia edo? A ber, bai, bueno, sorginkeria, sorgina iza, historia luzea da, 1314 hasten gara kasu honetan, eta Euskal Lurraldeetan 1616-1620 luzatuko ditzateke. Lehenengo hauetan, berriak ez dira asko, baina badakigu autoritate zibila zala epaiketak aurrera eramaten zituna. Eta berez, agian pizkat konplejoa da, baina erdiarotik daukagun egoan praktika, prozesuak akusatorioak ziren. Salaketa bat baldin badago, ez? Beste norbaitek, beste epaia esan eta autoritatea esan norbaitek salatu beharreban pertsona bat, ez sorginkaretik, baizik edozein deliturengatik, eta pertsona horrek salatzaileak hartzen eban frogaren pisua. Salatzaileak frogatu beharreban bestearen krimena. Eta epaia arbitroa zan, ez lan edo badan. Eta berez salatzaileak ez baeban lortzen bestearen delitua frogatzea, berak jasotzen eban zigorra edo zigor bat bintzat. Salatzailea errudun bihurtu ziteken baita ere, ez da? Eta ondoren etorri zen bestelako epaiketa mota bat? Bai, berak aipatu da inkisizioa, berez inkisizioa prozesu mota bat da. 14. mendean, ez bakarrik Euskal Lurraldeetan, baizik eta Europan, Europa osoan, ritmo ezberdinetan, baina pasatzen gara prozesu akusatoriotik prozesu inkisitorialera. Eta inkisitoriala esan nahi dau, autoritateek eurek egiten dabela inkisizioa, peskiza, ikerketa, eta eurek daukiela ahalmena ikerketa egiteko, akusatzeko eta epaitzeko. Orduan, testiguak erabilialdira eta erabiltzen zidan, baina ez da salaketa pertsonal bat behar, baizik eta autoritateek eurek aurrera egin adeben prozesu guztia. Hori da, bai. Eta zer da leporatzen zitzaiena? Zertaz akusatzen zituzten? Bueno, a ber, kasu 15. mendeko lehen
erdi honetako kasuetan kontuagiriak daukaguz bakarrik, orduan berriak oso txikiak dira, hau da, badakigu askoz ere gehiago zenbat diru gastatu zen emakume hauek presondegian eukiteko eta gero eurak hiltzeko egurra, borreroa eta kateetan zenbat gastatu zen delituak eta akusazioa baino. Baina batzuetan, lehenengo hauetan 1314an beste emakume batzuk erailtzea. Belarrak eta malefizioak, pozoik eta hortik egongo ditzateke. Eta gero 1329an badokoz beste 5 emakumeren kasuak Labastidan, eta hor, bebai, esaten da, jendea pozoitzen ebeda, pozoiketa zan kasunetan akusazioa. Gero, pizkat aurrera egiten badugu, Euskal Herrian badaukagu oso dokumentu garrantzitsu bat 1370ekoa, bebai, Benafarroan gerratutako prozesu baten harira egindako dokumentua, eta hor lehenengoz badaukagu akusazioa, badaukagu konfesioak eta sententzia. Eta hor adibidez akusazio nagusia izan zen emakume bat eta gizonezko bat salatuak izan ziren, epaituak, eta akusatu eben emakumea txakur forma hartua lebala. Metamorfosia beraz, ezta? Animalian metamorfosia egiteko ahalmena aukala, eta metamorfosia ahalmen hori erabiltzen ebala etxeetan ate azpitik sartzeko eta etxe barruan esan jaio berriak itotzeko, estrangulatzeko. Horrek, pentsatzen dut orduan, ustekabeko ume txikien eriotza askoren atzean erantzun hori topatzen zutela? Bai, hori uste dut nik, da berez hau ez da historio barri bat, historiagirietan da aukitu aldugu Antxinarotik, Obidion agertzen da gero Erdioaroan hainbat lurraldeetan, 8. 12. mendeetan, badaukagu solako berriak sinesmenei buruz. Sinesten eben, bai, ispiritu gaiztoek eta bai emakumeek etxeetan sartzeko ahalmena eukela, jaio berriak itotzeko. Hori, nik uste zala, ulertezinak suertatzen ziren eriotzak, muerte súbita, zeten den eriotz horiek azaltzeko eta sozialki hori kudeatzeko mito bat, zala. Egia da, hori sinismen bat zala. Lehenengoz epaiketa baten, benetako epaiketa baten, lehenengoz Europan, Ilarreko Benafarroako prozesunetan gorde da, 1370ean. Beraz, ez da bakarrik dokumentu edo prozesu garrantzitsua Euskal Herriko historiaentza, baizik eta Europa mailan oso garrantzitsua. Ander, eta emakume horiek plazan, jendearen bistan hiltzen zituzten, zakit gilotina bat irudikatu behar dugu, garrote bat, sutan, nola hiltzen zituzten? Zutan. Benafarroan, 14. mendeko prozesu hauetan, eta berez 16. mendean hasiera arte, dakiguna bizirik hil egiten zituzten. Ez daukagu horren kontrako, gero agertzen dira ja aurrerago lehenengo urkatuak eta gero erreak izaten zirela. Baina iturri zaharrenetan emoten dau erreta, beti erreta, matiza izango izate lehenengo urkatuak izatea edo ez, baina ziurrenik erreta, plazan, makil bati lotuta eta borreroak sua emonda egurren. Besteak eskarmentatu daitezen, ez da? Jendearen bistan alegia, ze arrisku dagoen, ez? Ohartaraziz. Bai, klaro, ez da bakarrik sorginkeriari lotutako, erreketa esan bakarrik sorginkeria kasuetan erabiltzen, bai beste krimen batzut, adibidez, burura jator, Bizkaian 15. mendean moneda faltzua, txampon faltzua egiteagatik eta zirkulazioan jartzeagatik, zigorra, basan publikoeki erreta hiltzea. Orduan, eta bai, zigorra publikoki emotea, bai erreketa edo beste dozein zigor, eskarmentu lortzeko egiten zen. Eta sorginkeria kasuetan erreta amaitu zutenak baziren, eta erre aurretik torturatuak izaten ziren, hori ere jasota dago dokumentuetan. Bai, lehen aipatu dut prozesu akusatoriotik inkizitorialera pasada zanean, badakigu, adibidez, 1370eko prozesu honetan aipatzen da, eta hori da zehatz mehat aurrekoetan badago
badago susmoa eta detaile batzuei esker agian esan daiteke torturatuak izaten zirela, baina hemen ziur euren abokatuak bi akusatu egon ziren, Goiteako kondese eta Beitiako pez, eta euren abokatuak salatzen dau torturatuak izan zirela, eta eskatzen dau torturapean egindako konfesio horiek balio gabe ustea. Eta era berean, gero, eurek akusatuek konfesatzen eben torturatzaileek eskatzen ebena tortura eteteko. Baina gero, nabarmena da, prozesu honetan, jasotzen dela gortearen aurrean, ja epaiketa egunean, biek ezetz esan ebela. Torturapean edo konfesioan esandakoa ukatu egiten zituztela. Bai, egia zela, eta baina hala ere, kasu honetan paien zati batek kontutan eukieban konfesioa, eta hala ere ezebasan zigortu zuzenean erreak izatea, baizik eta Burdingoriaren ordalia, Jangoikoaren epaiera kondenatu egia zen.